18 de julio de 1936. Una parte importante del ejército protagoniza un golpe de Estado contra la Segunda República Española, siendo los generales Franco, Mola y Sanjurjo sus cabecillas. El recién constituido primer gobierno vasco se decanta a favor de la democracia y legalidad que representa la República, algo que jamás perdonarán los militares golpistas. A través de un decreto ley, los fascistas califican de provincias traidoras a Vizcaya y Guipúzcoa y prohíben el uso del euskera. Inician de este modo la persecución al euskera y la cultura vasca. Hemengo giroa eta euskal kulturaren aurka gerran hasi zen. Eta infustu, hogeita hamazazpigarren urtean, nazionalak eta Franco Bilbaon sartu zirenean, uste dute kainan zala. Eta orduan debekatu zuten euskal kultura guztiak. Bai aldizkariak, egunkariak, eta euskal kultura eta aldi berean euskaraz hitz egiteko debekuare orduan eman zuten. Guk gerrea ez gendun egin, baina gu gara gerrearen semeak. Lehenengo urteetan, gerrara ostean, gogorra ziren da agurrezaterik be ezegoan, dana debekatute. Alegiko semea naiz, eta han esan gure adinako jendek inoketxekila. Normala da, horako herri txikietan, 2000 biztanle dituen herri batean, eta hori bezala herri guztietan, Euskal Herrian. Garaiatan hasi gintzen, ni uste dut, 5-6 urtekin, gutxura bera, hora zinitzen eskolara joaten. Maixua, burgalesa zen, eta badakinik hitz bat ez nekien. Si baliteke ulertzea, no, baliteke beste hitzik ez nekien. Eta aurreneko egunetik pentsa eskolan, segiroa eta nola aurkitu ginen. Debekatazioan euskaraz hitz egitea, danak erderaz, baina jakin gabe zer esaten genduen. Da horretzera bai Cara al Sol, geho Viva España, eta geho Karlistan himnoa, Karlistan abesten zuten garai, gerrako denboa baizan. Eta bate jakin gabe, da gero konturatu nintzen horiek, erderaz esana eta euskaraz nolakoa ziren. Sinestu izinezkoa euskararen kontra egiten zen indarra. Leku guztizetan, baserrietan, herri txikietan, hori ezin da sinestu. Kontatzeko be, ez da baperreza. Baperreza sinestu izinezko geuzek. Habla kristiano normala zan esatea, baina oroitzen aiz ere, garbi, niri gertatutakoa, bi doiro geon artean, eskolan, izketan eginen oski, euskaraz ari ginen etorri, eta izuezko zaplaztak amatzat zapla. Habla castellano, habla español, ez da izan zian. Zigorrak eta izatezian, normalian izatezian eskuak puntan jarri, eta makila batekin horreglakin, pon, eman. Baina askotan, umek, espabilatu zinak, ni nahi txan espabilatu izan olakotan, aguanta behar, kendu itezuten orduan doble ematen ziren, ez? Belauneko jatzegin duten. Belauneko, eta ze errua zan, gurun pixuari bai, nien behin etzakertatu liburekin, horrelakoik. Nahiko humila nintzen, nahiko humila, baina ez deraz nekien. Juzgaduen, gerra aurrean jaiotako umieri, seme-alabari euskera zipeini izenak, kasu baterako, Joseba Iñaki. Eta juzgatuko liburuetan, hori bera be, gorratu, eta ipinaz pizen Jose Ignacio. Euskera ezebez esan zen. Leku askotan guztiz desagertuta, ez da? Nire esperientzia zate baterako ikastola bateko ikaslea naiz garai hartakoa eta Gasteizen euskera desagertuta zegoen. Oso esparro txikitan egiten zen berba, bereziki, Gipuzkoatik etorritako langileen artean edo, baina leku askotan zeharo galduta. Beste toki batzuetan ez zen olako gogoera larria, baina egia da kalean eta beste esparru batzuetan desagertuta. Eta hezkuntzan nola ez guztiz desagertuta. A pesar de la persecución que sufre la cultura vasca, surgen pequeñas oportunidades para su conservación e incluso promoción.
La Diputación de Navarra, dentro de la institución Príncipe de Viana, crea una sección para promocionar el euskera. Y la supervivencia de Euskaltzaindia durante los años más duros de la dictadura se debe a la intervención de un franquista, que media a su favor. Pero desafortunadamente, se tratará de casos muy aislados que poco tienen que ver con el trato que el régimen dispensa a la lengua y cultura vascas. Familia giroan ematen da eta ez da gehiegi gizarteratzen, gizarteratzeko arazoa daude, bai eskolan bertan eta baita ere hola bizitza zibilean arazoa daude, baina Nafarroan suertatzen da bereizgarri bat. Eta da, aldundiak, 1957an, Nafarroako aldundiak erabakitzen du sortzea Príncipe de Vianaren barruan instituzio bat euskara sustatzeko. Bereizgarria, ze garai horretan 57an inon beste probintzietan euskara babestuta ez dagoelarik eta askozaz ere gutxiago bultzatuta, hemen neurri txiki batean, baino gerora izugarrizko garrantzia edukiko duena, ikusiko dugu nolaiteko babes ofiziala lortzen hasten dela instituzio hori delata. Frankisten artean egon ziren euskara zale batzuk. Kasu baterako, nik pentsetan dut Euskaltzaindiak Franko garaian aurrera egin bat zuen, izen zen Asteazuko bateri esker. Arrue, uste dut, Arrue. Asteazukoa zen, da frankista. Da horrek emun zuen arpegie Euskaltzaindiak iraundu zezan. Edozein herritan horlakoren bat egondanien euskeriak aurrera egin dugu, baina euskeraren kontrako alkateren bat edo bat egoan lekuetan, herri horretan euskarak egin, baina zer ez, horretan ez behin bateri holako multa bat bialdu zioten, da, de parte del comandante de Ochandiano, multa de no sé cuánto, de parte del comandante de Ochandiano, da, baserritarren erantzun izan zan euskara segitea gaitik. El comandante de Ochandiano no sabe que existe PPPP si no vais vosotros con el cuento por delante. PPPP dinot ez dut lako zen gure izena. Hori realidadea da. Si no vais vosotros con el cuento. Horlakoak salakuntzak egoten ziren, baina pilioka dozor gaitik, eta hau salatu eta gero hau eta dana eta azken espetxera bai. Euskaraz egitea gaitik, que estaba fomentando el separatismo. Hain gordea zen euskara, familiaren eremua, kasik ez izkutuan, bat-batian ikustia aldundiak, Nafarroako aldundiak, babestu egiten duela hainbat ekimen mundu ofizialetik, horrek ekarri zuen, suposatzen dut euskararen inguruko mundu simbolikoan, nolaiteko harridura gutxienez. Euskal giroa hori izan, eta badakit, jantokian ere guk isilik bazkaltzen dugu komunidaden bezala, eta hemen supera nahi zuen euskaraz ohitzea irakurtzea jendearen aurrean, eta irakurtzen hasi baino lehenago beti euskarazko kapitulo bat Bibliatik irakurtzen genduen. Eta hori zan gure euskal kultura, baino aparte izan behar dare, asinatura bezala euskarare bagenuela guk. Uste dut, Euskal Herri guztian gu izango gerala lehenengo euskara behartuta ikasten hasi ginela, barruan. Baina izan asignatura normaletik aparte. Estando prohibido el uso del euskera, no es fácil obtener libros o materiales en esta lengua. Ez egon ez testorik, ez libururik, ez ezer, ez egon garai hartan, eta zelan edo alan lortu ginduzen liburutxu batzuk. Kasu baterako Berdez atxirika esan Bilbo Korreokaleko libreri bat, da orduen horrek gordeta eukezan liburu batzuk, ze Franco eta Bilbon sartu zirenien
liburutegi eta bez hartu ziren da aurkitutako liburu guztiak garrapeu eta zue eman zieten liburu guztiari. Debekautazioan eskaliburuak eta idaztea. Umentzat eta gerra horreko liburuzkak eta bai Xabier Sozala, gero umei erakusteko eta alako alen ahotik bagenituen. Nio besterik esan, eta esango nuke liburua bakarrik erderaz bakarrik, eta orduan kanpoan idatzitako izate zen, gero etorri ziren baino, hasieran Euskal Kulturaldetiken aldizkari, 2 aldizkari bakarrik ateratzen ziren, bakarrik gehiena eta bai gerrako demoan moztu etzana, Arantzatzuko aldizkari da. Pentsa noiz hazitan, 1919an, edo 21 batean hasi zen. Eta ohandik jarraitzen du, eta hori kasualidaz etza moztu. Eliza inguruan ateratzen zelako. Baina geho, argia, zeruko argia eta horiek naiz, gerra horretik nazio 36 erabat, moztuta gelitu zen, geho bigarren aroa, 93 behan du hasi zen. Una vez concluida la guerra y con el transcurso de los años, el férreo sistema educativo franquista va quedándose obsoleto y anquilosado. El resurgir de la cultura vasca está íntimamente unido al resurgir de la educación en euskera. La juventud vasca de los años 50 y 60 quiere otro modelo educativo, explorando nuevos derroteros. Surgen por doquier grupos de danza, de montañeros, y se forman grupos de personas atraídas por el interés común de recuperar y revivir la cultura y tradiciones vascas. Nacen las primeras ikastolas. Ezarrita zegoen hezkuntza sistema bat, zana 2 zutabetan ongi enklabatuta, eta zan nazional, katolizismoa, 2 hanka horiek ongi sendo zituena, eskola mota ura, Nafarroan ere ezarrita zegoen eskola mota hark ez zuen erantzuten, momentu honetan ja zegoen aldaketa sozial horri begira ez zion erantzun bat ematen. Ikastolen mugimenduaren hasiera esan sortu era uniforme batean, ezta? Nik uste dut jendearekin berba egiten duzunean esperientzia ezberdinak, anitzak, mota askotakoak, ezta? Baina denak elkarrean bazuten elemento bat, ezta? Gogo hori, ezta? Euskarazko hezkuntza aurrera eramateko. Hasieran ere bera euskararen mantentze bera ere izan zen helburu, baina hor gure herrian hainbat pertsonek kezkatuta zeuden egoera horrekin, ikusten zuten bakarrik zegoela estatutik zetorren hezkuntza edo elizatik etorreten zen hezkuntza, eta sortu zen mugimendu hori, gitxika herri batekoak besteekin elkar harremanetan, hasi ziren martxan proiektu guzti horiek erantzun hori emoteko, gure herriak behar zuen hezkuntza, bere identitatea ez galtzeko, martxan ipini zuten mugimendu zoragarri hori, ezta. Loturak aurkitzen ditugu, gerra aurretik egon zen mugimendua eta gerra ondorengo mugimenduaren artean. Hor lotura badago personengan lotura eta badago ere helburuetan lotura. Nafarroan baditugu 3 esperientzi, laugarren bat etzen aurrera eraman azkenian, baina 3 ditugu arras interesgarriak gerra aurretik. Herriak izan ziren Iruña, Lizarran eta Baztan. Heldu ginen 17-18 urtetara, da ikusten genuen zerbait egin behar zala. Eta zerbait egin behar zan hori izan zen folkloreare indarra emon, besterik euskerari buruzko ezer egiterik ez egoan, da jotak hasi ginen folklorea zaintzen eta folkloreari indarra emoten. Horren bitartez pentsatzen genuen zerbait lortuko zala. Gerra ondorengo ikastolak Nafarroan sortzen hasten dian Hirburuan, Iruñan bertan. Gerra aurretik lotzen da asko euskal mugimendu nazionalistakin.
Orduan, hor agertzen dira, bai, txistularien taldeak, bai menditaldeak, bai dantza taldeak, horiek danak oso lotuta daude. Eta euskal nazionalismoaren inguruko mugimendutikan ere sortzen hasten dira lehendabiziko aipatutako lehendabiziko 3 ikastola horiek Nafarroan. Gerra ondoren ere bai noski, hor dago mundu nazionalistatikan, baina ja diversifikatu egiten da, mundu nazionalista ez da bakar bat, ja ez da bakarrik PNV-ren alderdian sortzen dena, diversifikatu egiten da momentu horretan, eta taldeak ere zabalagoa dira. Momentu baten euskal zena hori hor biltzen zen, ikastola, dantza taldea, menditaldea, bertsolariak, eta bai, sorreran leku askotan gauza guztiik eskuti joan ziren aurrera. Logikoki, herri baten dantza talde bat egonda, edo menditalde euskaldun bat egonda, entzuten zutenean alboko herrien ikastola bat aurrera eramaten ari zirela, eta guk zergatik ez, orduan bilguni horiek komunikatu ziren eta leku askotan ezin da ulertu hainbat ikastolak dantza talde bat barik edo batera joan ziren leku askotan. Hasi ziren kultura erloan movimiento batzuk euskara moten Joseba irakasle bezala, bere lagunekin bere etxea euskara ematen, gaztedi taldea eta gaztedi taldea beren partez zeu-zer egin kulturaldetik jaiak egin, euskara bultzatu eta orduan hortek hasi ziren zantutxu gutxi gora bera euskaran aldetik jendea. Gero, astiro, sortu zen hemeko ikastola, Karmelo ikastola. Ikastolan hasieran, ez zala ikastolan kultura hasieran baizik, umeekin euskaraz denbora pasatzea, euskara eginez. Eta beste batzuk erakutsiz, hori izan lehenengo hasiera. Klandestinidadia hemen hasiko da benetan era nagusian 60ko hamarkadan. Eta 60ko hamarkadan hasten da, lehengo eskolaurre horiek, parvulari horiek, ez dira honezkeo parvularioak, hasten dira lehen hezkuntzako ikastolak izaten, eta lehen hezkuntzako eskola izateko ez dituzte baldintzak betetzen. Al principio, no parece que las fuerzas policiales franquistas le presten mayor atención al movimiento de las ikastolas, tal vez porque creían que tendría poco recorrido. Pero en 1970 el gobierno español aprueba la ley de educación que pone obstáculos a las recién nacidas ikastolas. Lehenengo urtetan poterean ikuste dut, lasai egon zala, ez da? Nik suposatzen dut, garai hartako Guardia Zibila eta Polizia Nazionale bazeakitela ikastolak ari zirela sortzen eta hor zedetela, ez da? Eta orduan, baina pentsatu ze mugimendu hori ez zuela indarrik edo jartzunik handirik izango, esan egon olako keska nagusirik, baina gero bai eta bereziki 70 urtean Bilar Palazi legea atara zenean hor mehatxua oso nabarmena zen. Agian, eta gu jaso genuena hori zen, ez da? Libro de escolaridad ez du genuela lortuko gure ikasketak amaitu eta gero. Eta bai, hori ikastole mugimenturako lehengo jipoi handia izan zen. Ni gogoratzen dut nire esperientzia, ni oraindik ume txiki bat nintzen, baina oraindik ere gogoratzen dut gela erdia alde egin zuela mehatxu horren ondorioz. Ni garai hartan enekien, baina gero gurasoak azalduta horrela izan zen, eta ikastola askoetan, komentatzen duzunean, horrek eragina izugarria izan zuen. Askotan galdetzen digutenean lomceren mehatxu edo lomceren eragina ni beti izaten dut Bilar Palazi eta gero izan dela gure hezkuntza sistema jaso duen erasorik nagusia. Katsa-paks handala 4-5 urte bota zuten, etxe berrik egiteko gure etxe aurrean, eta orduan ikastolak, hor hasi ziren lehenengo, eta baita zeare euskaltegi edo maizpidean hor gure etxean hasi zen. Guk errezasuna eman gehiagoak eta gaina beste lekutan ematen getzuen, elizan etxean dola zen, eta badakitun baten, aizela Guardia Zibilak etorri eta dana bialdu intzitula, no podía dar aquí clases de euskera a los niños.
Araban oso erreza da erantzutea, Olabide, Bizkaian hor egon ziren San Nikolas, egon zen Lauro, egon zen Azkue, eta Nafarroan San Fermin, eta iparralden Hendaia. Orduan, baina egia zan da oso azkar zabaldu zen mugimentua. Gerra denporako umeok gizon egin ginen, eskondu bebai, seme-alaba mundura ekarri, ikusten genduen euskara salbatzeko, umearen bitartez emon behar ziagola euskarari indarra, eta pentsatzen genduen zeu zer egin behar da. Orduan hasi ginen ikastola mundu honetan sartute. Hezkuntza eredu berri bat, horren beharra sentitzen da, gurasoek ez dute nahi eskola tradizionalia euskaraz, hori ez da nahi dutena. Nahi dute ere eredu berri bat, irakaskuntza egokiago bati erantzungo diona. Orduan hori da nahia eta motore bat, zalantzik ez dago, eta funtsezkoena euskara bultzatzea, euskara zabaltzea, ez bakarrik euskara mantentzea. Folklore taldeetan ibilitako gurasoak, edo amak edo aita leku batetik edo bestetik, horrek ekarri genduzen euskara mundura, eta horren seme-alak eurepe pozik, euren seme-alabaz baliatuz sortu genduzen ikastolak. Santutxukoa bintzetu olantxe sortu zen. 74. urtean izan zen. Lehenengo sortu zen Karmelo ikastola da. Karmelo izen hartu eban, hasi ginelako Karmelo frailien konbentuan bertan neureko itxitako gela baten, hasi ginen euskarazko klase. Pero gracias al tesón de padres y andereños, las ikastolas siguen adelante, ofreciendo una formación moderna. Las ikastolas se vuelven en herramientas fundamentales para la recuperación del euskera y de la cultura vasca. Lehenengo izango da, andereño, Zipitria dakizu gerra demoan, iparaldea aldegin behar izan zuela, eta hori isilka handik etorri, eta bere etxeko gela batean hasi izan, euskerako kultura, bai euskaraz, eta umetxoei, eta bai jende larriei euskaraz erakusten. Eta orduan sortu zunarrek nork izeneko aditza ikasteko sistema hori. Eta berrogeita hiru, hori izan zen gerra bokautu handik iztiken. Eta esan behar da ere, beraren alumno edo ikaslei izan naizelani, eta izan ere isilka, emekin bazekien gudanak, mesetan eta kantuak euskaraz egiten genituela, nahi debeka hautan edo guk euskaraz abestu eta dan hola itu gendun. 3 urtetan eman ziun, lehiandetan, noketan nahi zuen, gu ikasi eta geroko eskola, eta bai gure bakarrike baizik, herrian eskolak ematen ziren andereñok edo, baina gero partikular euskara erakusteko, haie guk erakusteko. La figura de la andereño o profesora es fundamental para que las clases salgan adelante, pero hay pocos andereños y a las que hay les falta entrenamiento. Irakasleak eguerik ere karrera guztize garai hartan erdera utzean egiten zen, orduen baserriko euskaratxuegaz etorten ziren ikastoletara, nahikoa motela zen euren euskaria, ikusten genduen landu egin behar zela. Horretarako egin gendu zen kursilio batzuk. Eta Barcelona nola joaten ziren, pixka bat katalanz erakusteko umei, ze metodologi, zeitzen zuten, uste duzala, guantxetorri zait, zen sensat edo famatu bat zen, pedago famatuak. Eta orduan hemendikene, hasi ziren, uste baten bitan, noizimen hauntza joanez, ze metodologia umekin zaitu, eta haien metodologi ura euskaraz nola hemen ibili leiken. Esperientzia handiko andereñoak, horretaz kontzientzituta zeudenak, eta gero beste batzuk militanteagoak zirenak, edo izkate, justo ikasketak amaituta jarraian, hor abentura ederronetan sartun ziren andereño gazteak, ezta? Al propio tiempo, el régimen pone nuevas trabas para que las profesoras obtengan las credenciales que les permitirán impartir docencia. Andereño topetako esan bape erreza.
Ze andereño bat eskola baten sartzeko behar ziren baldintza batzuk, bete behar ziren. Bata zen certificado de penales esaten zaion orduan. Osea, certificado de penales garbi euki behar zen. Beste bat zen certificado de buena conducta parrokoarena. Hori elizak errezen duten zuen. Baina gero egoan beste bat, eta zen certificado político-social, eta hau emoten zuen el gobernadoreak. Baina, klaro, gobernadoreak ezetzik ez zuen inoiz esaten. Ez zuen emoten dakitxu. Hor kontu zibile behar zen. Ze berehala agertzen zen, esaten zuten, desafecto al régimen. Esan, egidatzi ez. Y por tanto, desafecto al régimen. Ez zuten emoten baimen hori. Ez daude legeak eskatzen dituen titulazioen pean, beti dago baten bat nolabait ofizialki magisteritza titula daukana, baino besteek hori nagusiki ez dute, eta bereziki aurrezkuntzako hietan ez dute titulaziorik, eta beraz ez dute betetzen baldintza hori. Las aulas son otro elemento esencial para montar una ikastola. Pero tampoco es fácil conseguir locales adecuados y muchas veces son las parroquias las que ceden los espacios para impartir las clases o lo hace alguna persona comprometida con el movimiento. Tokia topatzearena nik uste dut elemento klabe bat izan zen, hor laguntzak mota ezberdinetakoak egon ziren ikastolekin, baina lehenengo eta behin lokalak topatzea hori lehenengo oztopoa. Horrekin batera, lehen esan dudan bezala, estatuaren errepresioa horre egon zen, eta ikastolek izen bereziaren bitartez, edo sortzen ziren ez ikastola izena ofizialarekin, baizik eta beste izen batzuekin. Edozein eraikuntza erabiltzen da ikastola bat sortzeko. Azkenean lortu gendun neska bat, ereinoko bat, Iziar Zarraona India izena, eta hasi izan klaseak emoten, eta baldintza bat zen Frankoren irudi auki behar zen gelatan, eta Espainiako bandera ipini behar zen. Da, claro, guk ez gendun egiten bata ez bestea. Al propio tiempo, las aulas deben guardar las apariencias a las que obliga el régimen. La foto del dictador Francisco Franco y la bandera preconstitucional español deben figurar en el lugar destacado. Ni gogoratzen dut inspektorea noizbenka guregana etortzen zala, eta egun horretan oso egun berezia zen, ze Frankoren argazkia ipini behar genuen orman, genuen ikurriña guztiak, margostuta zeuden ikurriña guztiak borratu egin behar genuen, eta kruzifijoare, espada ere ipini orman, ikusten zen, Euskararen ikasketak ez zela gauza normalizatu bat, eta inspektorea zetorren eguna oso egun berezia zen guretzat, eta gelaren itxura aldatu behar zen goitik bera, ikastolak izunaen bat edo errepresioaren bat ez jasotzeko, ez da. Gero, Begoña Uriarte eta Iziar Uriarte mundakarrak, Marko Erkiaga hori ondarrutarra, eta apurke hasi ginen elortzen. Y junto a los obstáculos que les vienen de fuera, los fundadores de las primeras ikastolas también tienen discusiones internas. Por ejemplo, el gran debate que se generó en muchos centros en torno a enseñar en euskera batua o hacerlo en el euskalki o dialecto del territorio donde se ubicara la ikastola. Ez dakit zergatik, umeek ere bizi izan genuen hori, ez da, euskara batua bai, euskara batua ez. Nik uste dut ikastolek hor apustu sakona egin zuten euskara batuaren alde. Nik uste dut garrantzi handiko apustua, azken finean euskara batuaren garapena hezkuntzatik ere etorri behar zala. Zorionez, azkenean apustu hori aurrera egin zuen, ikastolek bat egin zuelako besteak beste. Eta gaur egun nik uste dut euskara dagoen bezala beste arrozoen batzuen gainetik ere horregatik da, ez da, postu hori aurrera atarazelako. Las ikastolas no tienen ningún tipo de subvención y la financiación es otro campo de batalla importante. Egin genuen gauza oso polita. Hemen kooperatiba egin arren,
bakotxak ipini eben beren ordainketa. Hemen parko bateko, el que tenga mucho, que tire mucho, que tenga poco, que tire poco. Baina guk ipini egin duen, eta zu, 500 peseta lehenkokoak edo 1000 peseta, bakotxak ipini eben beren kuota. Las madres y padres son quienes contribuyen a su sostenimiento a través de las cuotas que pagan mensualmente. Pero también se organizan tómbolas, actos o festivales de todo tipo para recaudar fondos. Dirurik gabe zeuden ikastolak, gurasoek lortzen zuten dirua sosketak eginez, lortzen zuten dirua antolatuz festivalak, ez dakit, mota guztietako jarduerak, musika, dantzataldiak ekatzen zituzten. Dirua lortu behar zuten bai edo bai, ze dirurik gabe ezin zen funtzionatu. Orduan, nahi zutena zen bere Nafarroako aldundiak bere gain har zezan legestatuz, ikastola horiek legestatuz, zegokien nolabait estatusa, eskolaren estatusa. Diruea non baitetik lortu behar zen. Gurasoak ipintzen zuten alderdi batetik eta bestetik herriak berreak emoten zuena. Herri askotan, kasu baterako hemen Santutx inguruen, sortu ziren ikastolaren kideak edo lagunek. Eta horrek hilero emoten zuen kuotatxu bat. Kuota hori izan orduen 100 pesetakoa. Orduen tabernatan jente asko batuten zan txikitio garaian, eta horren artean itzelesko laguntza eta kide pilua. Kanpoko laguntzak etzuten. Bakarrik, umen gurasoen laguntzakin bizi ziren. Eta orduan oso prekariedad, mintzat oso mugatu izan zen gara hartan, bai irakasleen irabazi modutiken, eta bai oso pobre izan zen. Eta pixkanaka horrela zabaldu zen. Irakasleape, beste langilepe, seguridade sozialean sartu behar ziren, eta horrek kostua altzeu egin zuen, igo egin zen kostua. Kooperatibista izateko ordaindu behar zen kuota bat, baina kuota hori dana bardine, ordaintzen. Kuota bardine. Dana kuota bardine. Norbaitek, gure familiaren batek diruz eskaz bai bilen, eta hori ordaintzeko ez baikan, egiten jakon kooperatibista, inok ezer jakin barik, da diru aportazioa egin barik. Arazo bada, gurasoak gelditu gabe eskatzen dutena da, legeztatu nahi dutela. Nahi dutela hori jarri bide ofizialean, ez dutela beraien neska eta mutilak izkutuan eduki behar. Behin baino gehiagotan, berari aldundiari eskatzen zaio erantzun bat ematea. Nafarroako aldundiak eduki ditu hezkuntza, eskuduntza historikoak. Beraz, momentu horretan Nafarroako gizarteak pentsatzen zuen, berak eskuduntza historikoak nola zituen hezkuntzan, aukera bazuela bere gain hartzeko, herritik, bere herrian, Nafarroan, sortutako eskolak. Ikastolak errekonozitu zituzten, beste mailean jarri, batzutan burruka hundik ibil zituzten, herrian batzu bat ziren, horren aurkazerenak, eta orduan oso zaila izan zen. Legalizatu ginean, berton geratzen ziren, eta maizon maizterak eurepe posik. Kanpora joan berregotan, Morebitan, Durangon, Algortan, Barakaldon, zestan olako lekuetan geratzen ziren. Itzelesko bultzada emon zitzaion euskera eta euskera munduari eta euskaldunen munduari. Orduen apurka-apurke egitenak ziginen unamunok esan dakoa, espirituaren odola hizkuntza dela. Eta hizkuntza hori odola behar gendun bizitzeko, da odol hori hizkuntza bazan, jotake. Danak horren alde geldinean, danak, bai kalean, beti izango da, esezio bat. Normalmen eskalu gurasoek eta errerazke bestekin identifikatu nahian zebiltzenak horiek ere, eta inportata zaurreneko urtetan oso izango onduke ikastola oso belar motxean hasitako
zabala, erakunde bat, hori izango genduke. Pero gracias a este movimiento, el euskera y la cultura vasca pudieron renacer a pesar de la represión franquista. Fue un movimiento heterogéneo, capaz de reunir a madres y padres de distintos intereses e ideologías. Eta gaina, nik uste hasiera horretan, Nafarroan, bederen, ematen da nahiko kuriosua dan gizarte taldea, porque ez da bakarrik nazionalista dan talde bat. Hor biltzen da nahiko zan genezake heterogenioa dan guraso mota bat. Desde luego, danak ez dira euskal nazionalistak, baina bai ematen da ezaugarri bi horiek. Gizarte eredu berri bat nahi dute, eta baita ere hezkuntza berri bat. Askotan, atzera begiratzen dugunean, pentsatzen dugu, gure gurasoak apostu izugarri bat egin zutela garai hartan, ze, geroa ez zen batere argia, ez azpiegituretatik, ez ikasketegatik, ez inongo aldetik, baina sinistu zuten, eta egia esan da sinistu zuten guraso askok momentu berean Euskal Herri osoan, eta nik uste hori mugimendu hau aurrera joan bazan, determinazio hori egon zelako. Gaur egun olako horik egitea, azten bagara pentsaten, ia ezinezkoa. El sistema educativo de calidad del que gozamos en la actualidad se lo debemos a estas y estos precursores. Ikastola horretan nik uste dut izen zira aintzindariak izen zirela. Ez dut esango ikastola neure meritu izen zanik, baina momentuen gauzi izen zan. Aurrenakuntzak egiteko. Da, euskereak eta euskarazko irakaskuntzak aurrera itzelak egin eta erderazko eskolari bentajitzela hartu. Ikastolen apostua bere garaian, apostu garrantzitsu bat izan zen, arlo pedagogikoan nik uste dute nabarmena, eta gero ere euskararen ikuspegitik, eta hor emon zen bultzada, gero nik uste dut traktore lana egin zutela ikastolek, eta gero gure atzetik etorri direla eskola publikoak, kristau eskolek, baina nik uste dut ikastolek bere garaian ez baziren egongo, gaur egun gure hezkuntza sistema izango den modukoa.